Ni, Sararekin jolasten nuen saskibaloira, eta nire entregatze izan zen niretzat eredu eta referente bat izan da beti. Eta, ni Eusko Jaurlaritzako jarduera fizikoaren eta kirolaren zuzendaritzako teknikaria naz. Zuzendaritzan berdintasun lantaldea daukagu eta nik horrenkidea naz bebai. Eta lan egiten dut Bastin Euskadiko goi-mailako kirolaren zentroan. Faduran dago. Eta ni 2019tik aurrera hasi nintzen ninau formatzen berdintasun eta emakumea eta errendimenduaren inguruko gaietan. Bai zuzendaritzan, bai Basketin Fundazioa, emakume eta gizonen arteko berdintasuna lortzeko konpromisoa nik uste dut handia dela, eta elkarrekin garatu ditugu hainbat eta edatu ditugu hainbat ekintza positibo eta proiektuak. Orduan, horien artean, orain aurkeztuko dizuedan bat izango da, bale? Gu 2021 batean hasi ginen gure basketimeko bekadun kirolariei euren hileko zikloa aztertzen, bale? Galdetegi baten bidez, orain ikusiko duzue, eta gero luzatu gendu nau goi-mailako kirolari, parkatu, luzatuko genion hau, zentroa etorten ziren goi-mailako kirolari guztiei, bale? Galdetegi hori garatzeko oinarritu ginen artikulu honetan, bale? Hemen galdetegi bat pasatzen zuten eta gu hartu ditugu hemengo galderak, eta, beste baten bat edo sartu dugu, baina hau da, izango da, aurkeztuko dizuedana, analisi deskriptibo bat, besterik ez, ikusiko duzue, gure azterketaren emaitzak, gordinak, analisi deskriptibo baten bidez. Orduan, dauzkagu 112 kirolari, 112 emakume, eta adina da 22 urte da adinaren bataz bestekoa, eta desbiderapen estandarra 7 urtekoa da. Gure kirolariak, ikusten dozuenez, kirol disiplina anitzetan ditugu. Horra eskerrian ikusi aldozu zenbat kirolari dagozen disiplina bakoitzan, eta eskuinean egin dugu, banandu ditugu 4 taldetan, ez? Neguko kirolak, taldeko kirolak, uretakoak eta banakokoak. Hor argi ikusten da, banakako kirolekoa direla gehien bat, baina guretzat oso potentea da uretako kirolak. Horre emakume asko, goi-mailako emakume asko ditugu. Lehenengo galdera zen, noiz daukazu, zure lehenengo hilekoa noiz izan da, zenbat urtekin, ez? Ikus dezakezuen, 13 urte bitartean, erdiak edo eduki dauela adintarte horretan, bale? Adierazgarria da bai, 14 eta 15 urte artean, baina batez ere, tarte horretan egongo zan. Edertu, hurrengo galdera, zania nolekoak diren euren zikloak. Hemen hitz egin dugu, Roziok uste dute esan dauela, ziklo erregularrak 21 eta 15 urte artean daudela, orduan hori izan galdera, ez? Ia ziklo regular zukaten ala ez. Eta hemen, ikus dezakezuenez daukagu, ia euneko 23, edo hileko irregularrek edo ez zaukatela hilekorik. Orduan hemen daukagu gu, arki gorritxu bat, gero komentatuko dugu. Ederto, antizorgailurik erabiltzen dituzten ala ez. Behitzu, gure datuak hau diote, euneko 80%an ez dut erabiltzen. Eta euneko 11 horietan lehen esan dutena, guk bai ikusi dugu, erabiltzen dutenek, askotan dala bebai, arazoa dituztelako hilekoarekin. Orduan,
egia esan da datu hau nik uste dut pentsaten genduen, igual jende gehiago erabiliko zituela, baina hor daude datuak. Bale, urrengoa zan, ia hileko mingarriak zituzten ala ez. Bale? Hemen ikusi aldugu, bai hileko guztietan, bai hileko gehienetan, bai hileko batzuetan. Bakarrik 22 esaten dute ez daukatela minik, bale? Nik uste dut hori be, adirazgarria. Ederto, noiz da min hori? Ba, gehienetan, hemen baztertu genituen, ba, hileko horik ezeukaten kirolariak, eta bestei, bueno, erantzun bat baino gehiago aukera alzuten, eta hemen, ba, bueno, lehenengo egunean daukate batez ere. Ikusten da argi, lehenengo bigarren egunak, horiek dira edo, hasi aurretik justo. Hor daukate mina. Eta non da min hori, ba, zabelaldian erantzuten dute iaia gehienak. Hemen bebai, galdera bat baino gehiago aukeratu alzuten. Eta giltzurrunetan. Baina, bueno, zabela da aipagarriena. Ondo, hemen be, lau galdera hauek egiten genituen. Pisu hartzen dozu? Ba, eske, erdiak esaten du, badakiela. Hor dago, laurden bat, ez dakiela, ez duela ikusi, beste laurden bat, badakiela ez duela hartzen. Baina, bueno, datu garrantzitsua ikusten dugu erdia pisu hartzen duela. Ia, hankak sentitzen dituzten, nabaritzen dituzten hankak nekatuta, 65% baietz esaten dute. Ezetz barkatu, eta 35% baietz. Gero, egoera emozionala eragina zeukan, horre, bueno, lehen aipatu dana, ez? Baina argi eta garbi bai, ia 60% esaten dute baietz. Eta loa, hain garrantzitsua dana bai, ematen du berez gure kirolaria, nahiko 80% ondo lo egiten duela, ez daukala eraginik loan, edo eragin handirik. Ondo, hemen, gero galdetzen genien, ia zenolako eragina zeukan entrenamendua, beraien hilekoa. Eta ia erdia esaten du eragin negatiboa igertzen duela, bale? Eta positibo 5% baino ez. Eta galdetzerakoan, noiz dan negatibo, noiz nabaritzen dute negatibo hori, gehien bat hilekoaren zehar da. Hor ikusten dozue, erdia hori esaten du hilekoaren zehar. Eta, ze hautematen dute, ze negatibo hori zer dan beraientzat, bueno, energia mailak, hemen be aukeratu alzuten erantzun bat baino gehiago. Ikusten dugu, 80%an, energia mailak desberdinak direla. Erresistentzia basuagoa dela. Nekea errezago sentitzen dutelako. Ohiko kargekin indarrean ikusten dute ezin dutela. Bai agertzen da, lehen komentatu dana, arroparena, 8% agertzen da, baina, batez ere, hori, energia maila horiek, erresistentzia, indarra, abiadura, gauza horietan ikusten dute, okerrago, euren buruak. Eta, hemen, ikusi dozuen ez bakarrik 5% erantzun zuen, eragin positiboa zeukala, gehienek, noiz hilekoaren zehar esaten dute, 60%an. Eta zer nabaritzen zuten, hauek indarrarena aipatzen dute batez be, indartsuago sentitzen direla, eta erresistentzian be, ikusi aldo zue. Eta lehiaketan, gauza bera, galdera berberak egiten genituen gero, lehiaketan, egiten ditugu, gaur egun jarraitzen dugu galdetik hauek egiten. Hemen negatibotasun hori jaisten da apurbet, 118%, eta positibo hori bebai jaisten da. Orduan, zer nabaritzen duten, nahiko antzekoa da,
energia mailak desberdinak, erresistentzia aldetik bebai okerrago, ohiko kargekin ezin dutela indarra lantzerakoan, bueno, hauek izango ziren, eurek pertsepzioak batez be. Eta, bueno, positiboki hain gutxi direnez, bueno, horre ez dugu komentatuko gauzan dirik. Bale, pasatzen gara beste puntu batera, galdetzen genien, entrenatzailea ia emakumezkoa edo gizonezkoa zan. Hau da, egia esan da, nik uste dut ez bakarrik goi mailan, seguari gara hitz egiten, puntako, piramideko punta hor goian dago zen poblazioari buruz, eta egia esan da, entrenatzaile ikusten dozuenez emakumea gutxi dagoz hor goian, eta galdetzerakoan ia entrenamendua aldatzen zuten ala ez, ia egokitzen zuten edo ez, hilekoa zeukatenean, 180ean esaten du iaia ez dutela ezer egiten, eta 190ean entrenatzaileekin batera egiten duela, baina nik uste dut hau nahiko adierazgarria da diapositiba hau. Eta hau bebai atera da. Galdetzen genien ia hitz egiten zuten entrenatzaileekin. Egia esan da, hau da, galdera esan da ingurune teknikoarekin hitz egiten duten ala ez. Ez iaia 160 erantzun du, baina egia esan da, baietze erantzun zutenei esan genien, bale, hitz egiten dozu, baina norekin hitz egiten dozu. Hori ikusi aldogu, 125ean edo, bakarrik emakumeak diren beste entrenatzaileekin, edo beste batzuk hor agertzen ziren gurasoak, amak, lagunak, berez, euren erreferente lehenengo entrenatzailearekin edo lehenengo teknikariarekin ikusten dugu, seguramente izango dela portzentai hori baino altuagoa da, berez ez dutela honetaz hitz egiten. Eta zergatik ez dute hitz egiten. Eta hau, ez dakik eskagarria edo, ikusten baditu zuen erantzunak, zergatik ez duzu hitz egiten, ¿por qué no hablas, Rocío, que decíamos antes? Pues porque no me preguntan, no hablo de ello porque no me preguntan, o porque creo que no le puede afectar a mi rendimiento. O sea, en unos porcentajes altísimos, podían responder a más de una, ¿vale? Porque creo que no le puede, que no interesa. Las respuestas yo creo que son bastante, ¿vale? Eta batez ere hori, ez dit galdetzen, baina ni be ez diote zer esaten, da un poco hor zirkulo bat, ez da? Orduan, kontrolatu ezin den zerbait dela uste dut, algo que no se puede controlar y que no se puede hacer nada, y ez dugu horretaz hitz egingo, ez? Orduan, hori, hemen be, nos pasa lo mismo, ¿vale? Que lo que nos comentabas. Eta, hau egia esan da, galdera hau sartu gendun, erantzunak ikusterakoan, azkenean, mina zeukatela, eta, galdetzen ginen, eta ginekologaren gana joaten zara, eta hasi ginen galdera hau sartzen, bale? Orduan, hau da dagoena, azkenean be, naiz eta, sintomak eduki edo ondo ez egon, azkenean, 154 ez dala inoiz joan, eta 125 bakarrik zeo zer eduki daukatenean, bale? Orduan, horbe, hau ez da egiten, ez dira joaten. Ondorio orokorrak, bale? Nik hartu ditut ondorioak, eta hasieran aipatutako artikuloko ondorioetan, aldendu ditu neurri baten, baina ikusteko, euren lagina zan 124 kirolariena, gurea, nahiko antzekoa, bai aldatzen da adina, baina, ikusten badugu, ia hileko mingarriak, beraiek emaitzetan 182, gurea nahiko antzeko. Gero, ia
ikusten zituzten, o pertsibitzen zuten, errendimenduan eragin negatiboa edo errendimenduan eragina zeukala, eta entrenamenduetan hor daukagu, vamos, 150-an, iaia biok, ez? Eta kasu honetan, beraien kirolariak, lehiaketetan, aldatzen da, positibo dago, edo behintzat ez da hain negatiboa, eta guretzat, alrebez, okerrago, beraiek 160an, okerrago ikusten dute lehiaketan, eta guretzat horre ez dakit, baina igual lehiaketan, igual alde psikologiko hori edo ez dakit, ez dute horren beste edo eragin negatiboa ikusten, ez? Hemen ikusten dugu diferentzia handia, 11 baino ez du erabiltzen antizorgailuak, eta beraien kasuan 40 baino gehiago. Gure ez dutela entrenamenduak aldatzen, hilekoaren arabera, 180an gureak iaia, eta ez dutela hitz egiten teknikariekin, beraien entrenatzaiekin, beraiek 176an, gurea iaia 60, baino komentatu dudana, azkenean pentsaten dugu beraien erreferentziazko entrenatzailearekin ez dutela hitz egiten, hori da ikusten duguna, bebai. Eta beste ondorio batzuk eta oso, garrantzitsuak ikusten ditugunak, 123 ez du hilekorik edo hileko irregularrak dituzte. Hor, semaforo gorri bat jarri behar dugu, bale? Aldaketa dagoz, fisiko aldaketak eta beraie badakite, euren pisua igotzen dala. Eta, nola ez, lehen aipatu dana, 100% handi baten eragin emozionala dauko beraientzat, bale? Orduan, gomendioak edo, hemendik atera aldoguna, ez? Lehenengo eta behin, lo primero, Rocío, hablar sobre ello. Que hablemos, tanto deportistas, técnicos, técnicas, tenemos que hablar con nuestras deportistas, ¿vale? Sobre su ciclo. No pasa nada, tenemos que saber todo sobre ellas. Importante, ciclo regularrak, ¿vale? Estamos hablando de alto nivel, o sea, alto nivel, queremos alto rendimiento, pero es que necesitamos salud, ¿vale? Ciclos regulares son igual a salud, lo que nos va a llevar a tener rendimiento. Podemos tener rendimiento, pero queremos rendimiento saludable, ¿vale? Entonces, mezu hori, behin eta berriz azpimarratzen dugu zentroan, ¿vale? Ezinbestekoa, nor bere burua ezagutu, ¿vale? Eta zikloak monitorizatu eta erregistratu, hemen atera dabe bai. Askotan, gaur egun daude aplikazio zoragarriak, non apuntatu aldozu dana, sintomatologia guztia, ez bakarrik noiz etorri zaizun eta noiz joaten, daukazu zure sintomatologia guztia sartzeko, tendentziak ateratzen dira, zuretzako informazioa da, baino konpartitu aldozuna bebai, eta modu objektibo baten, nik uste dut hori erabili behar dugula, eta hori gu luzatzen dugu bebai gure kirolariekin. Individualizazioa, guk ikusi dugu guzti hau, datu orokorrak, eta bai ikusten dira, tendentzia, puntu batzuetan, argita garbi dagoela, portzentai handietan, hori, adibidez, ondo egiten, loa ez daukala eraginik, baina nire kirolaria justo, igual ez du lorik egiten, azken finean, hileko bakoitza desberdina da, kirolari batengan bebai, hilabete batetik bestera bebai alda daiteke, eta gero kirolariak desberdinak direla, zaku berean ezin ditugula guztia sartu. Orduan, banakako ezaugarriak ezagutu, monitorizaten badugu hori, eukiko duguz datu horiek, oso erraz, banakako abardaje eraginkorrak egin alizateko, orduan, teknikari bezala, entrenatzaile bezala, ezagutu gure kirolaria ze zikloaren ze momentutan dagoen, ezinbestekoa,
eta baita ziklo horrek entrenamenduan eta errendimenduan duen eragina. Hemen azaldu digute superondo gauza guzti hori, ez gertatzen da momentu bakoitzean. Eta, bueno, zikloa, entrenamendua zikloari egokitzeko onurak ezagutu eta aprobetxatu horren zera, ez? Hemen nik Virginiatik aterata daukat hori, aprobetxemos las hormonas, no?, a nuestro favor, eta nik uste dut, ezagutu eta aprobetxatu. Eta besterik gabe hau izango zen.